Europako Parlamenturako hauteskundeei begira, Euskal Herria Bildu bere programa prestatzen ari da herritarren parte hartzearekin eta baita herri honetan gizarte hobeago baten alde borrokan ari diren sektoreen parte hartzearekin ere. Donostian gazteekin eta ikasleekin egon ginen, gaur Gasteizen inguru giroari lotuta lanean eta borrokan ari diren eragileekin egon gara. Bilera oso interesgarria izan da, azpiegiturei buruz, energia ereduei buruz, nekazaritza, arrantzari, elikadurari buruz, EH Bilduk bere programan barneratuko dituenak, bere programan sartuko dituenak eta ekarpen hauek Europara eramateko oso baliagarri izango dira guretzat. EH Bilduk gure etorkizunaren eta segurtasunaren alde, gure natura eta inguru giroaren alde borrokan ari den eta lanean ari den sektore honen konpromisoa nabarmendu eta txalotu nahi du. Eta gure konpromisoa berretsi nahi diegu Europako Parlamentuan ere borroka hauek Europara eramango ditugula eta borroka hauen alde egingo dugula.